Iraneraino bizikletaz joan eta dirurik gabe geratuz gero, zer egingo zenukete? Gaurko gonbidatuak esango digu zer egin zuen. Adi lagunak. Ez da, Oier, Ariz Navarretak bizi izan duen abentura bakarra. Munduan zehar bizikletaz egin dituen bidai guztietako makina bat historio xelebre, harrigarri eta arriskutsu kontatuko dizkigu gaur. Untxia prestatuko dugu Oierrek eta biok. Untxianka frigituak alioli saltxarekin. Ai, untxia, Indian edo Tasmanian errezetago harrapatuko balu, ai ama. Edo oinatiko etxea handi jatetxean prestatzen dituzten plateretakoren bat. Egurrezko labean eta txingarretan egindako errezetak dira jatetxeko berezitasunak. Eta horren erakusgarri lupia kozinatuko digute egurrezko labean kukuluekin. Etxarri aranatzen berriz, gazta freskoa jango dugu. Aberrik egingo digu gazta. Jeingenekoa esnekiakeko produktu guztiak ezagutu eta gero. Oier bizikletaz iritsi da Txilera, Tasmaniara, Turkiara. Ai ama, amunak esango zuen bezala, zen necesidade. Kaixo lagunok, eguerdion, eta upa Oier, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, eguerdion. Zetorri jaiz, oinez, kotxian, bizikletan, Bai, aineketan, bai, prisaka beti, baina ondo. Kaixo. Ondo. Zukaldatzeko prez, zemuz moldatzei zukaldian? Ba, naso sotrebie, zukaldian ez, beti, amaren taperrakin, da amabe, bueno. Bueno, trebia, jakin, inberdek aman etxea goten traperrakin. Hori, trebia izan behar. Baina. Bueno, gaur ingo jau, untxi bat, ingo jau, hola, berezia, piruleta batzu bezala, nola untxilla bezala ebiltzea izen, salto katakorrika, hoxe ingo jau, eta goi patata berezi batzuk, eta aldi oliar bat lagungarri bezala. Earto. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta Oier, garatuko ja nundi noa ibiliko gaituen, bale? Venga, garatu. Untxi frigitu ingo jau, baina berezi ingo jau. Zeratik ingo jau, hola, txupatxuz batzuk bezala, baina untxi janak. Orduan, ingo jaunaek, hankak ateako zizkiot, aragi desentekin, aldietan gehienakin, ingo izkia lapikuan gorritu, ondo frigitu, gio, berta salda botako jat, oliasko salda, eta ingo deuna da egosi bertan. Behin egosita da honian, ingo dio hanka hoiei aragila atea. Aragilateako ziou, eta beste alde batetik ingo jaunare bai, patata egosi. Orduan, geho, ateatzen deun aragi horrekin, aragi hori txikituko jau, botako ziou gazta, botako ziou piperrautza, irina, eta patata puriare bai, ingo jau bertara. Eta orduan horrekin masatxo bat ingo jau. Aragi bola batzuk izango gaituan bezala, bueno, izango gaituan bezala, ingo izkio aragi bola, baina berezia gaztakin, eta bar. Gio ingo jaunaek, nola, hanka horiek, ja, garbila gehatuko dituken, hanka ezurran jarriko ziau bola, txupatxuzek izango goan bezala, eta gero hori ja pasako jau, irinetikan, arrautzetikan, ogixetuakin, eta prejitu ingo ziau, orduan ingo ziau, piruleta batzuk, untxillanak, hola, berezilak, hola, zeze eharraiteko. Euskal txupatxuza, oide, korrikalarin txupatxuza. Eta gero, hemen ingo jaunaek, patata hauek, behitu, erditik moztu, labian sartuko ditugu, erretzia, eta behin inda daudenian, gero ingo ditugu atea, goiarakin zanpatu, piperrautza eta baratzuri hautza bota berrize, eta jaki hoi lapikuan prejitu. Txukun gelditzeko eta xamurrak. Eta gero hemen erromeruakin eta baratzuiakin, tarrautzakin, olio pixat eta gatzakin, ingo jau, alioli bat, erromeruana, orduan lagungarri bezala, geho jarriko iski hau. Brotxeta gozea, piruleta horiek, geho jarriko jau patata pixkat, eta aliolia lagungarri bezala. Jatuna alaiz, danetik gustatzen zen jatia. Hori bai, Bai. Bueno, oinzo zerritxi zauze, ja usemina galduen naban ona asko bizazta hori dana. Honetan? Bai. Eta beste berreskuratu, batez? Eta, gitxi, baina lanta guztiz bai, neko jatunena, guztetea jatie. Guain etxeikena gustatzen ebai janitek. Baike, ondo da. Hoi basek handi lagunen bat, gaina ez bakarrikan
junintzaiola usaimena, baizik eta esatezin trastornatu inzaiola. Bai, Leheno igual dilista batzuk gogoko zizkinak, guain usaitu eta arraro ite zaiola. Intzaiola transformatu. Ba, holako zer gertatu egiten da, Bai, distorsiono egiten diez usainek, adibidez txorizue, esteko zapore bardine, eta bai, distorsiono egiten diez. Bai, Bai. Eta ze musea mate, bestela guztiz ondo hau? Edarto, bai, korrika, normal. Eta ondo pasaluan edo zemuz pasaluan historia, bai. Ondo, txarna hori zen, beti ilusinue berreskuratzeko usaimena eta daztamena, baina, bueno, hor geratu diez, eskaz. Netzako izango guan, tragedi bat esatekena, zeratik nik adibidez beti biltzen hau, bai gozo gintzan, da bai sukalden, da beti usaitzen, da jaten, da... Bai. Bueno, ingo jaunaek, prestatzen hasi, esan deten bezala, ni untxilla garbituko eta egosten jarriko naiz, zu ingozuna da, behitu patatatxo hauek, erditik moztu, gero taula hementxe jarriko izkiu, lasai, eta labea sartuko izkiu. Venga, erdiki moztuko, hau zelan, erdiki zelan, nolantzik? Inaken bezala, bai, hola xe ondo, ezin hobe, hola xe. Venga, Vale, bueno, eta kontatu igual, artista hutza izan naiz, eta aiz, eta, bueno, zenbat korrika indakoa, zenbat biziletan ibilitakua. Bai, bizetatik, asko enjot, oin azken aldizen korrika asko, bueno, ja adine bai baiko, ja izteko bai korrika ikiai, ja kantzau egiten dago hainbeste entrena, hainbeste lasterketak, baina, bueno, bintzet ilusio ondino jarraitu egiten dago. Bai, eta adibidez, zer esatik adien mehikuako, zer deka proposo, korrika jutia usten, o bizikleta, zerrek, edadiak zerrek mantentzik, zendeko beto? Askoz begitza bizikleta. Ez daka golpia, no? Ez daka golpiet, baina txarna bizikletie bierdozule ordu asko entrenetako, da bentsete behitu, korrika eki ordu bete itosu, eta tita ditek, izerdiarra bota, aldapa pizkat harrapatu. Hori da. Da, bueno, azkenen korrika eki, gorna hori da, ez da kolpie, belaunek, baina... Oitzen da ninja gorputze, errez egiten da. Bai, ez da. Bai, gogorrena izeten da, hori, huele mendiko karrerak... Bizikletan eba ipurdia, oitu inbiardik, ez da? Hor ipurdi alde hori, hor jartekena... Lehenengo eguneza gogorra izeten da, Oso. Lehenengo baino, bigarrengoa. Osea, aurrenengoa mila itxe eta bigarrengoa gutea, eta jaia, gui surfian hori gertatzen zaigu, saieskia hemen. Igeriteko garaian, igual pare bat hilabete sartu gabe sartzea, da aurrengo gunean, min pixkat, oi bai, bigarren jute izurrengo gunean jarraian, da... Igerriken da, ezin jarri, hemen nola kostila begartzen zaizki, ipurdia bezala bizikletan. Berdin. Bai. Da, bueno, korrika bebai, zozerrantzako pasetan da, ezta? Agujetak bigarren egunien, batez ben mendixean, ze bajadak izeten diez nahiko gorrak, baina asfaltuen eta holan pistan, ez. Ez hainbeste. Eta adibidez entrenatzeko garaian, guain adibidez mendilasterketak iteitu gila dana, ez da? Ez, asko ez, lau bat edo bost bat edo lan eke onduaz urtien zier. Eta errepidian gehiago iteituk? Da errepidien bebai, gitxi, oin, ja, 39 urte igerrik jendiez, eta, gauzi da, mantentzie osasune da sasoie eta dana, ez da, orduenek, eikotena izeten da, entrenau asko da kompetidu gitxi. Vale. Eta, bueno, hori zeba, entrenan kompetizioak egurra ematei, ez da? Bai, egurre, da hainkake asko igerrik jendau, eta, bueno, eikotena izeten da hori, entrenau hastien zierre egunero, bai. Eta gero, kompetidu gitxi, eta kompetidu eikotena, hori, a kontzientzia. Egurrian, eta bai. Baldaki korrika lasai ateatzen, txapelketa batea. Ez. Segertatuek segaman, azkenengo guelta hontan. Bai, segaman, beti antzea iken dut, urten tope, nietzako hori erronka bat izeten da, ez da, erriki eskapa hoikie, aurrien juetie, hori... Momentu hori... Nietzako da motivazioa hori, ez da, beltzen aurretik juetie, elasterketan, edo kilianen aurretik juetie, da nitzako hori da, kristo motivazioa. Esto preparetan hainbeste mendixe, mendixen esto tentrenetan askori, eta orduen segama izkorri da, traien... Top, bat esango gero. Top, bai. Munduko lasterketaik onena, baina ez lasterketa gaiti da, jendie gaiti. Jendia ara joten da animetan. Bai. Eta, bueno, pasan hastien pasauzen bardine, hori, urtero joeten da pilo jentea ara animetan,
eta giru izaten da oso polite. Eta, bueno, holan urten itzen topera, eta azkenien, justo helmugara, amaitziaz ja posik, eta, bueno, nitzako helburue hori izaten da, segaman. Ze ona. Eta gero, beste karrerak izaten diez nitzako, helburu nagusiak, ez da, horreiken diez sara, beran, eta horra juetenaz ixe urtero, urtero juetenaz horra, eta gero, asfalton zoz errekiot, maratoie, krosien bebai, pistan jagitxi, da urtero gero eta gitxi hau ikeot. Estotxoa, pinio lasai motel, ez txio kuido ikan. Karrera hau eguztitetik an, zein dek iretzako, guain esan ditu berak, segama izgorri, flixian bazekite irabazi ekela noiz o noiz, baina zein dek kutxunena bat esatekena iretzako, basekia danantzako igual segama ekela, igual kosta gustatuko zei flix aldetik ibiltzia bai, baina baten bateangoak iretzako esatekena, nik konta beti jungo. Segama bada berezize, jendia etik ez da, giru eta hori, eta nietzako kutxunena izeten da berako lasterketa. Berakoa. Mantxalekuek oso ondo antolatzen dabe lasterketa hori, hor daue pikabea, jone, jende guari antolatzen da biena lasterketa hori, eta nietzako izeten da derrigorrezkuek korritzi hori berako lasterketa. Eta urtero hori, prepara hoikeot irabazteko. Zenbat aldiz irabazi hori? Hori 7 aldiz. 7 aldiz? Eta korridu igual, 11 aldiz. Eta, gogotzu eikiote lasterketa hori, oso polike da netzako larrun, eta hori dana, ibilbide oso polike, netzako, ondo, zeda korrikan ekekue, da nik batez behiot asfalto da pista, entren hau. Eta, hori ez da segama moduen, ez da segama tekniku hau eda. Eta oso gustora juten azorra. Eta dibidez gustatzen zaizkik gehiago maratoi erdillak, maratoi osuak, basekete duatroietan izan naizela nauzi, ez da? Aritu nintzen duatroietan aspaldi, da gero ja, duatroie oso gorra diez, estresa hoiten dabe asko, hori bizikletie, korridu bizikletie bara azkenien, Zenbatek duatroietan luzien egin dekenak, maratoi bat gehi zenbat bizikletan, onolako... Duatroiek laburrek izaten die, oso motzak. Potentio izatea. 5 kilometro korrika, lehenengo satixe, gero bizikletan 20 kilometro, eta amaitzeko beste 2-3 kilometro. Baina guala esprinian ia, ez da? Esprine. Da oin gustukoen, igual maratoi asfaltokue. A todo, nada, ja prueba reina, da maratoi oso polike da. Zein dakak marka honena maratoian, zein dakak 2 orduta... 2 ordu eta 16. Tamasei? Sevillan, azkeneko aldize izen zan. Hori dana esprinean dek, ez da? Ze esprinen hasi, da ja topera, ja. Bai. Zetan aldapa bera guan, ose? Urten itzen Sevillan, da einaban rekorra dana. Erdi maratoia, 10 kilometrotakue, oza, nintzak izen zan, de rekord personal danena. Osea, pasaitan erdi maratoian, da rekorra ninuan, da gero maratoia bukatuan. Neukon bat sortzi, eta pasau nintzen 1-5 zer, osea, Ze mantzilan amak egun hortan taperrian, kontatu dugu? Ze januan, garrantzitsua guretako jakitia. Oso posi geratzen zen hor, lasterketa horri. Ze ona. Egia esan, gorrika, hainbeste jendekin, hainbeste partaidekin, danak tope entrenatuta, eta hor aurrian gelditzia hori gire ladetxe izan. Oso polike. Azkenien guk entrena hoiteu, aurrien geratzeko, ez da, nik beti esateo bardine. Ez basan izango horri segaitik, emaitzen gaitik eta nien entrenauko nauen modu. Batzu izateko, kirola inbiar da eta parte hartzeko, baina batzuik irabazte gustatzen zaigu. Bai. Kirola ekie ondo dau, da garrantzitsua da. Gero beste gauza bat da... Lehiaketa. Eta entrenatzie eta hori dana. Eta hori bai oso gorra dala. Da ni guztetate kirola ekie, ez hainbeste kantzau itenaz, azkenien 2-3 hilabete prepara ikeot oso ondo, baina gero ja ikeot deskanso, da inbidana, pizkate gozatu, kirola, pote batzuk, parranda, da listo. Entrenamentutan gogorrakela, zer dekiretzako gogorren entrenamentu edan? Egunero ibili behar izatia, edo elikadura zaindu behar izatia, edo... Elikadura ez dute zaintzen ez ebez. Ez errez? Ez. Gitzi, ni elikadura da, eberdizetan, juten azenien namagana, jartzozten amaixen. Oidek top. Hori da, top. Bai. Eta hori bai dala euskal txupatxuse, hori bai dala osue,
Eta gero elikadura, ez ez zaintzen. Baina igual adibidez karreran aurreko egunean, afaltzeko. Pizza beti. Pizza? Bai. Afaltzeko beti pizza. Bai. Ai, ama. Bai, asko guztita pizza, eta gero karrera hostien iguel, a ber. Burger King, McDonald's, Benetan, bai. Ja, gorputzak eskatu itek, bai? Eskatu ikin da, bai. Aztia zauzenien bai, McDonald's, karrera hostien bai, bardin, jantzerako bai. Baina likadura eta hori, ez ebez. Bueno, oier, bai txestek, patata jarrizki ulabian, untxilla garbitu, aurrena pixkat erreta, saldakin hemen jarriko dugu dana ondo bihuntzen, eta bitartean jungo gea, etxea hundi hotel jatetxea, ikusiko zu, oinatin dago, zeleku eharra eta eharra lupilla indiguena. Pasen bertara. Kaixo, Joseba, ni Segun Altolagirre naiz. Hemen atzeko hau etxea hundi hotela eta jatetxea da. Nahi baduzue erakutsiko dizuet, oinatin gaude, Torre Auzon. Eraikuntza hau, etxe handi baserria, o jauregia, o dorretxea, o dena delakoa, 13. mendekoa da. Garai hartan Gipuzkoan ganboatarrak eta oinaztarrak urukantzeren, eta etxe handi lazarragatarrek eraiki zuten pixkat, ganboatarrak ziren beraiek, eta gero urteetan baserriare bihurtu zen, eta 80. urtetik jatetxea iriki izan, gela batzuk bazituen, eta horri bilizan 2020. urtera arte. Orduan itxi intzan, eta erabaki izan eraikuntzari barrualdetik buelta kanpana bat ematea, esan dezagun, eta orduan banatu egintzen alde batetik jatetxea, eta beste alde batetik hotela. 21 logela dauzkagu, eta bai aipatuko nuke gure asmoa bai izan dela, bai jatetxean kilometro zeroari eutxi, bai, baina baita hoteleko hornidurak pixka bat baita die oso kilometro zeroko. Bueno, hau sukaldaritza saio bat dela uste dut, orduan lehenbaien jana kontuari helduko diogu, eta guazen Ander zai daukaguta, sukaldari burua da bera, ea zer prestatuko dugu. Eta gaur Anderrek preparatuko digu lupia kukuluekin egur labean prestatuta. Osagaiak, efectivamente, lupia, mutrikotik zuzenen etorrita, kukuluak, eta gero hau guztia lantzeko, hor badaukagu olioa, limoia eta sagarrozpinarekin egindako nahasketa, gatza, eta gero ondoren refritoa egiteko olioa, batzuria eta piparrak, eta gero ja enplatatzeko eta hori guztia daukau perexila eta beste ur berezi baten nahasketa. Lehenengo gauza izango da lupiari olako nahasketa hori ematea, ondo masajetxo bat ematea esan dizagun. Anderren masajetxo berezia. Goain gatza eta plantxara. Hemen Anderrek eta bere ekipok lantzen duten sukaldaritza da, betiko sukaldaritza, ez tradizionala, baina ikututxo batekin. Baina azkenen betiko sukaldaritza da, betiko osagarriekin eta gehien bat bertako osagarriekin. Ez garrantzia handi ematen die osagaiak eta produktuak ingurukoak izatea, ezagunak. Buelta emango dugu, beste itxura hartu duen, tosta inda, baxurako arrantzan jasotako lupi zoragarria. Eta orain egur labera joango gara, baina hori baino lehen, pixkate berriro lehengo zuku horrekin busti egingo dugu, barruan goxotasun gehiago hartu dezan. Lupia labean dagoen bitartean, kukuluen txanda da. Kukuluak erdibitu, ontzi honetan jarri eta olio eta gatzarekin olioztatu gero plantxan egurre emateko. Barruko jangela aparte, hemen kanpoaldean terraza honetan badaukagu mailak jartzeko, bertan otorduak egin ahal izateko, eta garai bateko zalditegietan dauzkagu, esan dezagun, jangela txikitxoak, pribatuak esan dezagun, 4-8 lagunentzat, eran lasaiago edo intimidade txiki batekin egon daitezen. Ikusi duzu ez itxurarekin irten den lupia labetik, eta bain garbiketa lanak. Eta ja txukun plateran jarri, refritoa bota, eta mailera eramateko mon, kukuluak lagunduta, hori bai, ez ditzagun ahaztu kukuluak. Joseba, hementxe dago gure lupia kukuluekin. Oraindik telebistan usaiak ez dira ondo hartzen, baina etorri eta usainduko duzu eta ikusten duzunez niretzako gehiegi dago. Beraz, 10 minutu ematen dizkizut bertaraino etortzeko. Badakizue Joseba, Euskal Herria, hementxe gaude, Oñatin, etxe handi hotelean. Zatozte.
Haupa segun eta haupa Ander, ze leku eharra dakazu, ze jauregi, Ona, polike, bai. Ai, ama, eta eharra, platera indezuena, zorionak, horrela jarraitu, dana goxatu arazten, eta bueno, barrea jutean hotelan, ja, zesanik ez, eharra azteuro, eharra aztia pasaberduna. Bueno, horrela jarraitu, esan dakua, gugurian jarraituko du. Hemen txe, bakizu hemen, pixka trikimainak ititugula, eta ordu erdi bat egon zaigu ja egosten gure untxilla, Beitu, ja, xamurra da gau, beitu, sartu behar ez zardezka, raz, eta bigun egon behar du. Eta hori ningo dugu hauek, pixkat ostutzen utzi, aragia pikatu, eta beste osagaiekin nahaztu. Hori sekulain alde maionesa bat. Ez. Ez? Ez, inofez. Ona, gaur ringo deko orduan. Venga, ba, Bueno, animo. hemen inbelekenaek, baratzuri ale bat botako zio, nahikua. Bai. Orduan zuritu ale bat, Bai. eta berta botako jau. Gero, Venga. botako jo garrautza, gero, ekiloria, eta gatza. Eta gero birringailua hordakak, eta botako jo erromeruare bai, hau gehitxo izangoa. Ni usten dut, hola, honen erdian ostotxua bakarri botako ditugu, makila ez, eta hor birrinduko jau, Venga. bale? Bueno, taldi berrian, ire biziketako ibilbidea kontatu berdizkiak. Nundik noa ibilez, ez aiz ibili igual azkarro gekatzei jau. Bai, a ber, bizikletie beti eukin jo guztoko. Ja gaztetan bebai ikena ban, bueno, konpitu ikena ban txirrindularitzan, eta beti guztoko, ezta? Eta, bueno, holan hasi zen afizinoe, eta ja 22 urtekin, bueno, bierrien hasi nintzen. A ber, ikusten aban internet, ez da holan, zikloturismo, ez da? Eta, bueno, beti hori eiteko asmuaz, ez dakit, munduti zier, ezagutzeko beste leku batzu bebai, eta aitek ezauztan, baitu. Itxixu bierra, eta animo zaitez bizikletan joeten. Osa, aita lagundu zian, biharra Bai. Aike animoso, eta animo insostan, eiteko hori, ezauzten betu. Oin esposu eiken, ez tozu ingo inoz. Gio behan dugu, gio eta saio, ez da? Bai, eta, bueno, animo hau nintzen, eta, bueno, ama pizkat disgustuaz. Bai, Ba, normal, Claro, igual normal. lan jugua, bestia, utzi, ez da? Da, bueno, Zemia baina... bideratuta ikusi, eta ja beste vuelta bat ematea. Hori da. Eta, ze antolatuan, nola izan nuen lehendabiziko bidai hori? Ba, polike, amari izan entzan behiu. Lasai, jungo nazela Lurdesera, horre... Zeo zerrero zingotzu, eta ma virgin edo ure edo zeo zerrero ziko, eta gero bueltau ingot. Da, bueno, nintzen bueltau, horti ja... La Lurdesera heldu nintzen, da dierra inotzan, da behiu, ama, enazela ona bueltauko, jarraitu ingo bidaie guztau jate, eta aurrera jarraituko. Da, hortik aurrera, bizitza baina bene Pragara heldu nintzen, bizitietan lagun bat, han zebien ikesten, eta, bueno, han egon nintzen pare bat egun, eta gero Pragatik, esan aban, oin noruntz jungunaz, eta, bueno, Estambulera jo nintzen. Da, bueno, holan zikon. Dana bizikletan, o trena musketa batzuk iteituan? Dana bizikletan, Dana bizikletan. Ai, ama. Bai, da ondo, posik, gainera, Nola antolatzeituan etapak, o nola iteguan, o hasita alditzan lekura arteo, esateguan behitu gaur ingoitut 1 kilometro, eta aterpetxe honean jungo naiz. Bazen eukan pixkat antolatuta? Bai, zeo zer, kanpinten daz bebai, aterpetxie, edo zer gauza, ez da? Eta, bueno, a ber, antolaute gitxi. Niri guztetate asko mapak ikustie, ia nundi nora jungo naizen, eta hori dana asko guztetazte. Eta, bueno, ikena baina izaten zen, hartu bizikletie eta aspertu arte. Ikusten irisek, erritxek, jendia ze berbaiten, eta oso polike, da holan heldu nintzen Estambulera. Bai, eta gero ja Estambulen pentsona, hau poliki izango zen, jarraitzi ondino gehiago. Etxea bueltatu gabe? Eta zerreina ban, karo, materialaz pizkat justu joan nintzen, eta zenan, behitu, autobuse hartuko Estambulen, Durangora noie autobusez, eta erosi gauzak, eta barrio be Estambulera. Odun bizikleta eta dana dagoan. Ez, bizikletia hartu, eta barrio be etxera, erosi dana, da barrio be Estambulera. Eta ze erosi, ze falta zitzaizun, ze berruan? Kanpinden da hobi hau, pizkat danetik. Eta ezin alboan Estambulen erosi ez ze? Eske materialan... Otaperra berrituan etxea ere juteko. Eta haman baskari bat nahi guan. Biziketan bebai ama, da, bueno, ja pizkat esati bebai, jarraitzeko asmuen eukola, ez da. Da, bueno, holan, aurrera joan nintzen, Turkia bebai, Iran, eta ze pasetan da holanko kasuetan,
pasau itxosuz herrialdiek, da ez dakizu zelan doien, bakotzan gauzak edo la burokrazia, ez da? Vale. Eta, bueno, holan aiago nintzen Iranera, betetzen hori pasaportien eta hori, emonein notzan okei, de 1.000 euro, erun bizule 1.000 euro ara. Vale. Eta, gero, nik emonein notzan, pasaporti eukiteko. Eta pasau nintzen Iranera, eta gauzi esan, gero, gure nabenien dirue atara, eze bilela kreditu txartela. Orduen hor, ja, txartu ikusi. A ber... Osa, bisa batua, baina ez balillo, hori, euredeki horre, una ekonomia interna. Eta orduen, karo, horre arazu eukine ban, enuko las dirurik ez ezebez, da de repente, karo, gonitzen hor, Teheranen. Zenen nahotzek, zein justo erdixen, da diru barik ez ezebez, eta esena, jo, baina movida. Eta gainera, guraso hemen, ez zinen transferentzi bat bez, da jo nintzen azkenien embajadara, itxien joztien $400, eta $400, Benetan, baina enbajadan utzi ziren, Bai. Eskerrak, ez da? Eskerrak. Eta gero, adibidez, diru hori nola bueltatu, enbajada lagatzeik dirua eta listo? Bueno, a ber, gero anaizek eiotzen transferentzi bat, Espainiako kontuai, da, bueno, hor ja dana konpondu egin zan. Da hori, Iraneko izen zan ja, 4. hilebeti, 5. hilebeti. Zaila zikoa zen 5 hilabete, zenbat denbora pentsatze guan ibiltzia hortikan? Ez dakit. Bukatu arte, ez da? Diru guztize gaztau arte. Bai, Eta hori nila lehenu bueltatu behar izan izan. Eta gero, 400 euro egin noaino iritsi izan. Horrek 400 euroak, ondo aprobetxatu ban, ez zituan alain besteko parrandak gino. Ez, autobusien, a ber, gauzi esan juetie a Emiratos Arabes, hortik. Vale. Oso garestia, hori, ibiltzeko, ez da? Bai, baina, bueno, a ber, lehenengo Iraneku azalduko. Da, bueno, Iran hor, azkeneko arazo izen zen, heldu nintzen nion justo kostaldera, zelan zen leku, bueno, ja enaz goberetan. Mediterraneo batik horrez, da? Claro, hor ja azkeneko sobranti izen zen ja $1. Eta $1 ziren ja barkureko. Osa, barkureko pasetie ja Emiratos Arabes. Eta, bueno, ordan join naban, $100, horrekin jaban, bueno, iztilu edo, holan, zimaz, liskartxon bat eukiguan. Hori da. Eta, ja, gorputze, ja, lasaitutet, ja, heldu nintzala horra, larregi, loinaban, barku esan, goizeko 8etan, eta horra heldu nintzen goizeko 9etan. Berandu. Zapatu, galdu naluan. Bai, ez, ixe. Ja, barku, ja, jueteko, ninegarrez hor, portuen, mesedez itzi sartzen, no seke, azkenen itzi hostien sartzen, eta ja barkuen izen zen, ja, menos mal, zeneukon diruri bez, atateko, esan eske hori galtzen bot, hemen ja, embajaren hau berriro gongo diru eskatzea, ez da? Ugerrien, Emiratos Arabes, eta bai, menos mal, behitu, hori favori egioztien, eta sartu nintzen barkuen, vamos, pasauarik enraios X edo hori maletana, ez ebet, azkarrian, venga, barroa. Bai, zuzenion jo nintzen. Katxizla, mar, eta bueno, gero, Emiratosea jo nintzen, da han ja berrio xosi gabeon. Bai, bueno, hor ja atara inaban dirue, hor ja baukan ateatzen ja txartelak initzen ziren. Hor bai. Osa, zuentuan, herrialde hortatikan, lareun horiekin iberruala. Hori da. Eta, bueno, ja aurre Emiratosen, ondo, jo nintzen autopistatik pizkatik konfundidu nintzen, eta parausan pertsona batek kotxia sor, eta galdetu estan, zezabiz hemen autopistan bizikletia, eta gainera hemen peligrosu edala uleku eta hori dana, eta eske ez tekot ez maparik ez ezebez, eta hau aurkillo, eta listo. Da, etorri zaitez niaz, nik erungotzut hotel batera, eta bera tipu esan gerenti, enpresa batena, eta eruzostan gero bere enpresana, berbaiten euren langilekaz eta hori dana, eta, bueno, txarla bat emotenan, eta oso gustora ibilintzenan. Ze ona. Bai, eta, bueno, handi ziar gero Indiara bebai jo nintzen, handik abioi ja hartu inaban Emiratosen, da Indian ja pizkate, ja pizkat aspertute, bebai, hainbeste miseria deprimidutean, bebai, Indian, bai, da aikeri esan otzan behitu. Gurot pasau ja zeozer, mas, fasilla, zeozer fasilla, hainbeste sufridu, eta, a ber, realitate gordinetik pasan nahi Iran, Emirator, gero bestie India, eta esena, emeti ja Australiara, venga.
Hor bai, earki. Da bai, Australian bebai inaban hilebete batan dana irla guztixe pasetan, eta bai, bueno, oso polite, baina gogorra bebai. Bai, Han bakarrik desertuen hilabete bat, eta baina oso esperientzi polite zen zana. Vale, bueno, Australiko historia guan kontatuko iziak pizka gehiago. Hemen behituzak, jein diau masatxo honekin, gero hankatxuetan ingo jau bolatxuak, hola, eta hauek ingo iziau prejitu. Ikusiko zuze goxua, gaztain, untxilla, eta piperra utzakin. Ostia gau patata egosten, falta zaiona da patata egozia botatzia honea, Behandu jarrite gozten, baina guantxe erreportaia eta gero egozitateako dugu. Eta bitartean jungo beha jengenekoa esnekiak. Ikusiko zuen bertan dazkae, eundoko behiak, eundoko esnekiak, gauza mordo bat iteitue, eta honena erreportaia ikusi, eta esautzia behai. Guazen. Kaixo guztioi, hemen Aberri Barandaia, jengeneko esnekiatik, eta hemen txegode pixka bat gure proiektu da, pixka bat azaltzeko, gure esnekiak erakutsi, eta holako toki zoragarri batean, Urbasa Magalean, Aberri pixka bat ikusten dugun gure egunerokoa. Behiak etxean betik izan ditugu. Garai batean gure kalefazioa etxekoa, behiak behan izaten genituen, eta gure logelak goian egoten ziren. Eta gure garaiura bukatu zen, eta gero ja montati bizitzen eta hori. Ikasketak ere pixka bat hortik bideratu nituen, Ingeniaritza Tekniko Agrikola, eta orduan hasi ginen jengenekoa esnekia proiektuarekin, orain dela 17 urte. Argi genuen, oikotik ezberdina izatea nahi genuela, zentzu askotan. Alde batetik, guk ez genuen nahi gure behiak izugarrizko produziotan da ibiltzea. Eta gure behiak kruzea ere egiten dugu, Montbelierra, Rojo Suekoa eta Frisona betikoa. Behi rustikoago bat geratzen da, esne gutxixago ematen du, baina gure elaborazioetarako kalidade hobeagoko esne bat. Gero hortik aparte ere baditugu haragitako behiak, eta ondoko larreak eta kudeatzeko ere asko laguntzen gaitu, eta udaran aldi berean Urbasara botatzen ditugu. Gure elikagaian 180 bat, gure lurretan sortzen dugun elikagaia da. Eta hemengo jan honetan badago lau osagai ez osatua, belar siloa, harto siloa, eta gero pentsu. Eta gero lastoa pixka bat sartzen diogu, fibrakin jana gozoago bat egitearren. Eta, orain eman diguten esne zoragarri honekin, gaztandegira jongo gera eta gazta freskoa egiten pixka egingo dugu. Esnea ja pasterizatua dugu eta gatzagia botata, eta urrengo pausua izango da behar dugun tamainoko granoak pixka bat egitea. Gazta fresko, kremoso eta suabetxo bat ateratzeko. Badu desberdintasun bat egiteko prozesuan, gazta freskoa oso pH alto batean joten gera, kremosidadea ur asko eramaten du, oso mamitsua da, eta bestea berriz sueroa eta asko kentzen zaio eta azidifikazio bat eramaten du fermento batzuen bidez. Honek adibidez ez du fermentorik eta ez zer horrelakorik. Gatza orain botatzen diogu, litroaren arabera, eta aldatuko dugu beste palak nasketa mantentzeko barruko sueroa pixka desueratzeko. Bere denbora bete du, granoak hartu du bere puntua, eta orain ontziratu egingo dugu. Ni hizketan ari naiz gaur, baina hemen bagaude lantalde bat azkenean, bazkide moduan, koinata, anaia, langile batzukin, osatzen dugu lantalde hau. Hau gero hotzean uzten dugu, ordu pare bat, 3 bat, eta gero ontziratu, etiketa jarri, eta salmenta puntxurako presta. Eta bitartean, gure produktuak ikusiko ditugu. Eta hemen badugu, egindako lanaren fruitua, ontziratua. Hontaz aparte, gure behien esneakin, ere beste produktu batzuk egiten ditugu, esne pasterizatua. Badugu ere behi gazta, biti mote egiten dugu, hau behi gazta ondua da, eta behi gazta mantekosoa, askoz guriagoa, xamurragoa, oso suabea, eta gatza aldetik ere nahiko bajuarekin. Gero, jogur naturala, gazta zabalgarria, Philadelphia moduko hori, oso zaporetsu eta oso goixoa.
Guk salmenta aldelik eta zuzenena, kontsumo taldeak, famili partikularrak, azokak, etxera etortzen denak, arategi denda txiki. Nik uste dut, gure filosofiaren barruan guk esandako horiek sartzen direla salmenta puntuak. Bueno, eta hementxe dugu, egin dugun, gazta freskoa, jengenekoa esnekiko beste produktu guztiekin batera, nahi duzutenean probatu, hortxe duzute, gustoko izango zelakoan, ni hemen geratzen naiz, eta nahi duzuten arte. Aberri jauna, artista hutza aiz, hori ego izek, zetxukuna da gaen dana, Bai, ba. Ai, ama, ze esneki, goatzen nahi segunduko mamilein genula area junitzanean, ze gauza ona. Gurean jarraitu beren, ben, inberdiakenek alioli hau birrindu, eta aber ligatzeiken, Venga. Aber etzeiken mostutzen, bale? Inberdekena espin sartu, eman birrin gaioa eta bea jutia koipeka ezten ez, gora eta bera askarra egiten baek, igual mostu ingo, bale? Venga, apurka-apurke. Hoi de trukua. Bueno, gehatu gaitu leheno Australiako ibilbide hortan, zer musibilitan, izan Australian bere puntu gorrak eukizizkilea bai, ezta? Bai, baina Australia oso polite da. Azkenien, abentura bat da. Behian euki, eman da behian euki, moitu gabe, oide. Horantzi. Bai. Eta hori, pena, paisaje beti bardine dala, desertu beti. Luziak, bai. Luzie. Da, bueno, gero kostaldien bai ibilintzen horre beste 20 egun bat eolan, da, bueno, ondo. Australian ondo. Dana animalizetan, diferente. Zer musite guanan hainbeste zea animalitartian lo, nunite guan lote, hor dendakan baina jarrita. Dendakan baina jarrita, listo. Eta zugiak, eta handauden zea inurriak, eta... Bai, baina, keba? Kokodriluak, eta... Bai, arazorik ez, Arazorik ez? Baina sustoen bat, o bildurren bat? Bai, igual, bai, kokodriluaz iguele... Kokodriluakin? Bai. Zer guan? Eldu nintzen nien ara Australiara, Darwinen iparraldien, joen nintzen errekara pizka refreskatzeko, bustitzeko sombreru eta justo ara llegau eta kokodriluan bertan. Da, kristolako... Kokodrilua, txapela freskatzea gunda kokodrilu buruatea. Bai, ba. Oi, bala letxe. Kriston sustue, da hortik barrio bekaminure, da ja errekaura ja... Juen bez, ja. Gai, junez, ez da? Bida jo zuen ja, ikutu bez, ja errekie. Ai, ama. Ba, bueno, sustu izesa, baina bestela Australia oso polike. Ba, eze paraje dauden, Bai. A ver, Esan, rapotzen da. Ni uste oso ondo ziakela. Bai. A ver. Ikusi, ederne, behitu zan ikioten, emaztie. Bai, Bai, beti inoz dela ese bezetzen da, behitu. Vale, mendik aurrea behak inbierko iketxian, Hori da, alioli. Alioli. Bueno, eta hauek ingo jaunak, hori ja listoakak, beizak? Bai, listo. Bai, beizak, Haus. A ver, emaio berrio pixka gehiago. Ingo deuna, dana harrapatu pixkat. Venga. Eta hau listo ziok, vale. Eta guai, nola patatakin egi hasia izen, patata horiek bukatuko dituta. Gero esan deu, gero igual lapikoan prejituko ditugula. Vale. Baina igual, ingo deu, bertan. Ingo kenadek, hartu, sardezka batekin zanpatu, hemen txe bertan, igual behitu, Hola, bat hartzek, behitzok, Bai. Zanpatze ju horrela. Hola, asala behitin alagatze ju. Eta guain hemen, iten diokenaek, perrautza bota pixkat. Vale, botatze jok. Piskat, baratzu diautzare bai, eta ja hemen, erromeroakin hasi gaitukela, erromero ostoa jarrioko joko horrelare bai, vale? Haulen goituk danak, eta labian beste golpe txiki bat emango zio. Harto. Vale, hoi ire kontu, hemen darkak, eta patak, hau beruakak, beruakak, bai, hartu. Regiona, vale, listo. Holaxe. Eta hau, eta ni jungo nauk piruletak egiten, ba. Venga, ba. Eta guain bikotea ipatu dekela, esan diokela lioli jase ondo atea zeiken, tandenian asko ibiltzea iz, ezta? Ba, tandema bai, bueno... Beakin, ezta? Emaztia, ziltenaz, bai, asko guztetako tandema neuri bai, eta behitu. Azkenen eitegu zikloturismo bixon artien eitegu. Eta, bueno, lehenengo bidai izen zen, bueno, eskonduta zeido junginen Kaliforniara. Vale. Egin Los Angelesetik San Franciscora. Eta bidai oso politi izen zen, beretzako izen zen holan, lehenengo esperientziz izen zen tandemien, eta zikloturismo egiten, eta, bueno, nahiko gogorra izen zen. Azkenen tandema ba ez da erraza, ez? Asko diskutitu zen den. Pizka koordinaute joen bida, bai, diskutidu asko inginun.
Da berak esataban, eske hau ez da bidaie, holan ekie, tandemien, hobeto kotxien, da bueno, bai, lehenengoetar, gogorra. Eta, bueno, baina hor ja animau izan, Bai. eta hortik aurrera, beti tandemien ekeu, enginun Kalifornia, gero bebai Turkian enginun kostaldie. Ope. Baina bize dazkak, laro gehi urteo, zenbat nola mandik denbora inbeste gauza egiteko. Bai, oso... ondo, ni zikloturismo asko guztetate. Beti bizileta gainean, beti korrika, azkenian ez aiz geldiu, ez da? Ni beti esateot, nietzako afizinue geixen dekotena izeten da zikloturismo, gero besti korrika eikie, baina zikloturismo nintzako urtien behin, zo zerreinen biot. Ze ona, Bai, Kalifornia bai, jo, eske edo zer paseteaku tandemien. Kontauza zerbait, hola, xelebria, ezin alde, zerbait xelebria, aldana kontau, ez dana azarretuko, Bai, Andria, Ni kontau inotzan Andriai, joan ginen bizikletan da, behitu ederne, ze pasaudan, ondala astebete, puma bat agertu zen horre Kalifornian, eta, bueno, azaldu inotzan pizkatori, eta gero, de repente, egon ginen kampinien, eta gabaz, zaratie hor. Ya está, ya se suan hor triskata, no? Da, esate hozta, oi hor bitu, puma, hor dau puma, eta, ez tranquil, eta besti, ni be asustauta azkenien, ixe negarrez, da horre 10 minutu urten ingot, eta ez urten, peligroso dala, eta urten nintzen azkenien, da bizikletan gainien, igual 5 mapatxe edo 6 mapatxe. Dana jabien, galletak, dana janda. Plastiku elurritixier, gero urrengo egunien dana jasotzen, desastre total, bera negarrez ederne gixajue, izen zan hori de pelikula, baina oso polite, azkenen olako anekdotak asko deko guz. Claro, eta momentuan, normalian triste pasan, gero parriakin kontatzen dituko, ez da? Bai, hori da, ni beti esateo, eta bidaia politenak izeten diez, holan anedota geixen iztotzutenak. Ez da, gero, beste bidai batzu, komodu hauek, holan ondartzara juten zarena, da horreke... Baina horiek geho hilo bai etzaizkio kontatzen gauza. Hori da, horreke ez da bie izten anekdotarik, da horre pizkat sosu haue diez, komodu haue bai, baina nire guztetate aventura. Aventura, a tope. Ni esate ziatek, adibidez, oporreta jute dira, ize plan dakak. Ne planaek etziukela plana. Eta berze gertatzeken, ez da? Osea, planakin baldin bago, gero gertatzen plana, ja hau inber, planaek etziok plana. Improvisau. Ze gertatuko ken? Gorputzak eskatze ziukena, ez da? Bai. Eta hori azkenian oso aberazgarri, alba dain, aldan neurrian, beti ezin dain gorputza eskatze unago aldana. Eta gehien bat, hori plani gabe dekearra, bakarrik guanian o bikotian. Azkenian, jende askokin zaudenian, igual plana inberdia, baina bakarrik guanian esateki. Plan barik. Plan barik. Eta haber segertatzeken, da haber gorputaz eskatze ziaren, ez da? Bai. Ondo. Bueno, hemen nahi gaituk, gure saioa, bukatzen nahi gaituk. Zelan dijo hau, Joseba? Oso ondo. Posakaso. Oso ondo. Bai. Zino, hori ingo zio una da guain, labian sartu hasi ningo bero puntxu emateko. Bale, ba. Dana elkartzeko. Eta listo, bai, hau ja ostu zaigu pixkat. Eta emango dioguna hemen, minutu bat, Bero puntxu bat hartzeko, eta listo. Eta aldi berian ingo deuna da, ja plateraratu. Eta bagoaz, esate deuna, hauek hemen jarritut. Ez da gehiagin behar, bakarrik kanpokoa, barrukoa indaziok. Bakarrikan gaztak urtutzia eta zapore guztik hor gelditzia. Eta listo. Hor ja txupatxuzo sartute dago, ez da? Egundoko txupatxuzak indizkio, Ze itxura, ai ama. Ze itxura. Hauek kanpora. Zondo, eta hemen azkenen gua. Ai ama, korrikalarien txupatxuzaki. Ona! Bueno, eta hemen, txe jarriko jo. Hau hemen jarri. Vale. Patatak atera. Eta, bagoaz platera gatzea. Bueno, zer dakazu guain, esku artian, ja. Ekaina pasatzen nahi da, uda dator, baldakazu karrera berezin bat, ose esku artian. Bueno, karra ja, itxi ja, udan jate guztetan korrika ikie, benue, sargorie, playan da tabernan hobeto, ez. Eta, bueno, oin geixo pentsetan oporretan, ez da? A ber, bai engotela karrean bat iguele Tolosan, edo La Bastidan, edo Hortixier, baina ja pentsetan ja oporra, ja tandemien ja pentsetan. Perfecto. Eta tandemia noa gua urten, zer dakazue? Ba hor, Praga, Budapest,
A ber, ondino pentsetan, hartu barik ondino abioi ez ezebez, baina bai, tandemian juteko esperantziaz behintzet bai. Ze ona. Bueno, hemen dazkau, patata bereziak, eundoko txupatxusak, eta erromero dun aliolia. Ai, ama, eundoko hain ditu. Azteko eta behin. Eskerrak eman, unera etortzegatikan. Eskerrik asko, zer. Eskerrak bai. Eta eskerrak ez, zorionak, olako artista eta olako korrikalari ona izateagatik. Eta hemen txiongo baitu. Iri behira eta nakenian etorri, berriro kozinatzea. Eskerrik asko, Joseba. Iri, oie. Bueno, lagunak, ondo pasa, eta bihar arte. Venga, agur.